diska kaleratuen Sharon Stonerrekin, eta baikotza forma baten produziu zen, bai disketxiakin distribuzioa inja, edo disketxiak edo premisa bat dala eta grabauta, edo atzenean biharrak eruan izan doz nire lana, nik indako lan hori, nik grabaitea, nik ordaintzea kopixak eta nik itea prozesuak, prozesuakon parte danak etxian itea, atzenean. Autoekoizpenak, jonek esan da demora, autoekoizpena eruatea atzenengo limiteraino, autoekoizpena esatea hasi eta bukatu, autoekoizpena esatea. Baina arte taldekin, aurreko hiru lanak, nola egitzi zinen, betxatzen musikari batek naiz eta eitxenean jarraituko gola sortzen ez, zer da, bakarrik zeuden tarte horietan sortutako kantuekin zerbait egin nahi zen duen, edo intentzioa sortu ditzaizun zerbait egiteko eta orduan hasi zen bai, taldean lan egitea euskoan beti eukiot pixu handi bat konposizio ban, eta beti injot abestizak, eta beti injot abestizak nun gero taldean ez diena sartu. Orduan, behin aiaunitzenean elementu batzuk sartzera nire musikan, hondik itenaren abestikan, nun taldean ez ziala ondo reflejaiten, hautatu niren beste bideo bat itea, eta beste erabateko abestiz egitea.